encanta Vitoria-Gasteiz porque es más limpio que Inglaterra. Sí, me gusta la experiencia mucho, también me gusta la comida. Pues también para enseñarles un poco cómo se vive aquí, la cultura y el tipo de estilo de vida que llevamos. La grande plaza con ver Vitoria-Gasteiz es muy guapa, yo adoro Vitoria. Los talos, deliciosos. Irailaren 5-tik 19 arte, bullying eta tratu txarren kontrako kanpaina egingo dugu. Foro omen proposamen animaliak zaintzeko eta adutatzeko oinarritzen da. Gure proposamen zati bat, trampolin parke bat egitea da. El objetivo de esta propuesta es realizar un intercambio de experiencias con los y las jóvenes de Vitoria-Gasteiz con las ciudades hermanadas a ella. Joan behar zara ze toki ondo pasatzekoa da eta eguna pasatzekoa. Zergatik nahi dugu ospatu, ez daudelako gure ainatuko jolasak. Mini gimnasio egin nahi dugu, zeren pentsatzen dugu umeek osasuntsua egotea oso garrantzitsua dela. Hau dira kirol batzuk, lasterketak, boxeo, ping-pong, saskibaloia. Gure proposamena kiloren eremu bat egitea da Zabalganan. Behi edo autobusak luzatzea da, ze desgaitasun duten pertsonei bizitza oso komplikatua daukate, orduan guk erraztu nahi diegu. Barnetegi hau bizikidetza bermatzeko egin dugu eta barria aukeratu dugu barnetegia hori egiteko. Autobusa linea lutxatu eta ordutegiak ere bai. Eta hau dira gure proposamenak, lehenengoa da bidegorriak hobetu eta luzatu. Eta kirol eremu bat proposatu dugu. Kirol eremu bat proposatu dugu oso osasungarria uste dugulako delako. Neraberantzako nola ez dauden espazio asko eta dauden ekintzak, ume txikientzako ekintzak dira, nahi dugu proposamen hauek jartzea gaztelekuan. Hau proposatu dugu burua despejatzeko, gurean artean komunikatzeko, ondo pasatzeko. Proposatu dugu txartela deskontok egoteko Gasteizko museoetan. Este año haremos talleres de diferentes culturas que va a haber trenzas, juegos, cocina, cuentos, talleres.